Egunon Malagatik, gaur Malagaren eta Atletiken arteko partida izango dugu ikusgai. Txapeldunen kopako final laurdenetako partida dugu honako hau eta bi taldeak gogotsu arituko dira playoffetan aritzeko asmoarekin. Bi talde oso erasokor ditugu gaurkoan aurrez aurre, beraz partida oso irekia espero dugu gaurko goiz honetan. Orain partidariekin aurretik ezagutuko ditugu bi taldeen hamaikakoak. Malagari dagokionez, Nacho Perezek honako jokalarioek aukeratu ditu. Atean Santos, lauko lerroan Juanlu, Andres Karo, Mati eta Bilal. Euskarri lanetan Cristian eta Tamarit, hiruko lerroan Larrubia, Roberto eta Aitam. Aurrerari lanetan Loren izango du Nacho Perezek. Aulkian Alex, Fran, Espinola, Hugo, Ibra, Juan Mita, Adrian, Guichard eta Oso izango ditu Malagako taldeak. Atletiki dagokionez, Imanol de la Sotak honako hamaika jokalari hauek aukeratu ditu. Atean Padilla, lauko lerroan ezkerretik eskuinera Txasko, Mendibe, Egiluz eta Hugo Rincón. Hiruko lerroan Unai Gomez, Rego eta Gerena Barrena. Aurreri lanetan Luis Bilbao, Ibai Sanz eta Jeltzu Garzia izango ditu Imanol de la Sotak. Aulkian Goti, Varela, Telletxea, Soiano, Lartitegi, Matiz, Clemente, Santamaria eta Ibon Sánchezek itxarongo dute euren aukera. Atletikek liga irabazi zuen 57 punturekin, Osasunak baino 5 gehiago, gaurkoan aukera polita dauka playoffetarako bidea hazteko. Datorren astean itxuliko partida izango dute Lezaman, gaurkoan partida oso zaila dute Malagaren aurrean. Hortxe dituzue 22 protagonistak dagoeneko berdegunean kokaturik. Eguraldi paregabea daukagu gaurkoan Malagan, bero egiten du. Halare futbolea jokatzeko egun ezin hobea dute gaurkoan gazte hauek. Epaileak txistua jotzeko itxaroten gabiltza da Malagan, partida hazteko minutu eskaz geratzen da. Atletiki dagokionez oso talde erasokorra dauka, esan dugu Imanol de la Sotari gustatzen zaio partidan kontrola izatea, egaletatik aritzen da gehien bat erasoan. Atletik hau, gerora normalean Imanol de la Sotaren taldeak atzean sailtasunak izaten dituzte, aurten ordea atzean oso fin dabiltza. Gazte hauek oso gol gutxi jasotzen dituzte. Erasoan hala ere zitalak dira, gol gutxi jaso asko egin, kombinazio ezin hobea da. Hori, hala ere aurrean Malaga dute. Gaurkoan Malaga oso talde konplikatua da. Gol ugari egiten dituzte, 79 egin dituzte. Denboraldi honetan 16 baino ez dituzte jaso. Horrez gain lehen taldearekin aritzea zer den dakiten jokalariak dituzte, jokalari oso onak dituzte. Partida hasi da, jokalari horiek ikusteko denpora dugu honak honetan. Eta nolatan hasi den partida, Luis Bilbaok zinobeki ekin dio keinu tekniko paregabea ezkerrez erdirak eta Luis Bilbaok zuzenean erdirak eta hori Santosen eskuetara joan da. Eta partida biziazti da, eskerretik orain erasoan Malaga. Ongi gurutzatu da Mati, baloia dagoeneko Atletiken oinetan da. Atzean Padiarentzat baloia, gainetik kendu du baloia atezainak. Eskuin hegaleko marratik kanpora joan da Alex Padiaren jaurtik eta hori Malagak jarriko du baloia jokoan. Alboko sakean ziztu biztian hasi da partida, ez dago lokartzeko betarik. Erasoal Malaga, ez dago faltarik epaiaren ustetan, zelai erdian Rego barrutik jokatu du pasea atzerantz, eskerretik Txasko erasoan, zelai erdia gainditu Txaskok dagoeneko, buru altxadu Luis Bilbao du alboan, baloia loratu egin du, Bilalen gainetik pasada baloia, lare baloia abantaia guztia Malagako atzelariak dauka. Ateko sakea izango du etxeko taldeak. Ongi sartu da partidan Imanol de la Sotaren taldea, oso talde fisikoa dugu zurigorriena. Esan dugu egaletatik batez ere erasoak egitea gustatzen zaiola. Atzelari oso erasokorrak dauzka, egaletan kalitate handiko jendea. Eta erdiraketak itxaroteko esperoan Ibai Sanz golegile sutsua. Zelai erdian buruz Malagako jokalariak, Hugo Rinconi bizkarra hartu dio Aitamik. Lare ongi gultzatu da Hugo Rincón.
alboko sakea izango du alde Imanol de Lasotaren taldeak. Aurrera jokatu du Gorrinkonek. Ibain Sanz baloia babesteko asmoarekin. Ongi orain bikain gurutzatu da Egiluz, baloia luze jokatu du atzelariak. Beste ateko sake bat izango du orain Malagak. Malagari gustatzen zaio baloia izatea, oso talde erasokorra da, kalitate handiko jokalariak ditu. Eta oso kontuan izan beharko dugu Larrubia gaurkoan Malagako saspizten bakia, kalitate ikaragarria duen jokalaria da eskuinegal honetan. Daukagu kokatua Txaskok lanak izango ditu. Gaurko goizean kontuz ibili beharko da Larrubiarekin, oso motxean lotzeko moduko jokalaria. Baloia luzte eskerre galera Aitan baloiarekin, aurrean Ugorrinkon dauka, bikain gurutzatu da Egaleko jokalaria, luze jokatu du aurrerantz Ibai Sanzen bila, baloia jaitxe egin du. Ongi eskuinera jokatu nahi zuen Jeltzurekin, ez du asmatu pasean, Matik gidatuko du orain Malagaren erasoa. Atzelarien artean sartu da Cristian zegoen, alare atzera jokatu du Matik. Santosi presioan Ibai Sanz. Elako presari gabe Malaga luze jokatu du orain Lorenen bila, oso adi Padilla, bikain neurtu du atezainak. Nolako arazorik gabe taldekideak zabaldu ditu. Luze jokatu du eskerre galerantz, Luis Bilbaoren bila, ez du asmatu buruz Luis Bilbaok. Baloia betza etxekoek izango dute. Mati atzera jokatu du Santosekin. Eskerrean Andres Karo dauka, kalitate handiko beste jokalari bat, luze jokatu du atzelariak. Luz gain hartu du orain Malagako jokalariak eskerretik erasoan. Baloia sakonean Aitamen bila, bikain gurutzatu da beste behin ere Atletikeko jokalaria, alare epaileak ateko sakea izan dela adierazi du, eta begira nora bidaltzen duen lerroa Malagak. Ez dio errastasunik eman nahi Imanol de Lasotaren taldeari, presioa oso altu, luze jokatuko du Padillak. Baloia sustenean Tamariten oinetara erasoan beste behin ere Malaga. Larrubiak baloia loratu egin du, kontuz Mendibek arazoak izan baititzake, bikain moldatu da atzelaria, baloia gainetik kendu du, ez da baloi horretara itxiko Luis Bilbao. Ematen du Malagak partiaren kontrola hartu nahi duela hasieratik. Mati presioan Ibai Sanz, Santosekin jokatu du. Ezkerretik Andres Karo, luze jokatu du beste ere Malagako atzelariak. Larrubiaren bila, Larrubia eta Txasko nor baino nor, indartsu orain eskerregaleko jokalaria, alare aldaratzea Larrubiarentzat, barrutik jokatu nahi zuen Robertorekin, luze zaio alegina eskuinegaleko jokalariari. Baloia zuzenean Padillaren eskuetara. Luze jokatu nahian orain Egiluz, kontrolean ez du asmatu Cristianek, baloia alare Malagaren aldekoa izango da. Larrubia zelai erdian, falta egin di Horregok, falta zelai erdian Malagako eskuinegaleko jokalariari. Partida eten da Malagan, xistu bizian hasi zaigu, ez dago hemen lokartzeko denborarik, gogotsu irten dira talde biak ala biak. Falta urrutikoa da, lan ematen du Tamaritek, baloia area barruan sartzeko baliatu nahi duela, eskuin besoa altxatua dauka Euskarriak, eskerrez baloia area barrura. Ugorrinkon ez da heldu baloi horretara, indartsu oso Padilla atezaina, alare aurretiaz Loreni falta adieraziazion epaileunak. Txasko atzean utzi nahi izan du Larrubia, ongi irten da ataka horretatik eskergaleko jokalaria. Luis Bilbaorekin jokatu du erasoan Atletik, pasea atzea Arregoren bila, ongi urtetua Roberto atzetik etorrita, lare baloia gutxi iraundio Malagari oinetan. Begira orain, zeinen sarrera indartsua lurrean etxanda Atletikeko jokalaria, Jakin erasoan eskerretik. Ongi bueltata laguntzara Jeltzu, baloia berreskuratu du Atletike, baina begira zer nolako intentsitatea dagoen gaurkoan Malagan. Asko dago jokoan, joaneko partida baino ez da oraindik ere itxulera falta da, alare taldeetako
inork ez du zentimetrorik utzi nahi. Mati baloiarekin erasoak idatzeko asmoaz. Erroak apurtzen atzelariak Cristian atzelarien artean sartu da. Alex Carorekin jokatu du alare Matik, orain bai. Cristian aurreratu egin du bere posizioa Matik. Ez du argi ikusi Cristianek, eskuila jokatu du Balilekin. Paseatzea Santosen bila Iban Sanz. Presioan, ez du ongi jo Santosek, buruz ukitu baloia Balilek, jeitsi egin du Larrubiak, zelai erdian jokatu du Tamaritekin. Baloia babeiztu nahian, presioan Txasko, atzera jokatu du Cristianek. Balil, keinu egin du Luis Bilbaoren aurrean, jokatu du Luze orain. Lorenen bila, abante guztia Mendibek zeukan buruz bikain ukitu du baloia. Atzelariak, erasoan hasiko da orain, Imanol de la Sotaren taldea. Padilla, presioan, beste bain ere oso altu. Malaga, eskerrera jokatu nahi izan du Padillak, ez du asmatu kontrolean. Txasko kontu sarrisko egon daiteke. Ari hartzean Loren, ez du asmatu pasean Tamarit orain. Baloia berreskuratu nahian, arrisko aurrundu du. Atletikek, alboko sakea izango dute zurigorriek alde. Oso ongi sartu da partidan Nacho Perezen taldea. Ematen du puntotxo bat gehiago behar duela Imanol de la Sotarenak. Gora jokatu du Txaskok. Baloia babestu nahian Rego, buruz ukitu du Jeltxu baloi hori. Ongi Hakimen aurrean Rego, erasoan Hugo Rincon. Alboan Jeltxuren laguntza doka, Hugo Rinconek jarraitzen du. Erasoan ongi orain eskuinagaleko atzelaria, alboko sakea behartu du, metroak irabazi ditu. Hugo Rinconek sekulako denboraldia jokatzen ari da. Naparra 3 gol egin ditu Bilbao Athletikekin ere. Debuta egitea lortu zuen Hugo Rinconek. Orain oso ongi erasoan. Barruti jokatu du Regorekin. Este bene baloia Hugo Rinconekin jokatu nahi zuen Regok. Beste alboko sake bat behartu du Athletikek. Rego eta Hugo Rincon beste bain ere tikitakan. Bakarri da Rego eskuinagalean, buru altxadu erdirak eta bigarren zutoinera Luis Bilbaoren laguntza duka, buru zukitu du baloia Luis Bilbaok, ez da gutxigatik iritsi. Ibai Sanz bigarren lerrotik zetorren Jeltxu Garzia ez da iritsi. Eskuinagaleko jokalaria aukera izan du Athletikek. Ongi orain Imanol de la Sotaren mutilak. Presioa altu bideratu nahi du berriro ere Imanol de la Sotaren taldeak. Santosek eskerrera jokatu du. Jakin baloiarekin, Lorenekin jokatu nahi izan du. Abantaia guztia egiluztek dauka, atzera jokatu du Alex Padillarekin. Presioan Roberto buru altxadu Padillak, Txasko bakarri dauka eskerregalean, baloia beranentzat, oraingoan bai, kontrola ona da. Larrubia du aurretik, ezin izan diok iskin egin, baloia Luis Bilbaoren bila, ezin izan du kontrola egin. Luis Bilbaok berangokoak sekulako denboraldia egin du. 11 gol egin ditu, eta Bilbao Athletikekin ere debuta egitea lortu izan du. Andres Caro presioan Jeltzu. Baloia gainetik kendu du Malagako atzelariak, Juan Luk, baloia zuzenean Padillaren eskubetara. Ez dauka presarik orain Zaruztarrak. Barrutik jokatu du Regorekin. Mendibe aurkitu du, ez du argi ikusi Mendibek, Lorenen presioa gaina zeukan, atzera jokatu du bestia, behin ere Padillarekin, buru altxadu Zaruztarrak. Aztea, barrutik orain, Gomezentzat, ongi irten da ataka, horretatik Euskarria, Hugo Rincon, buru altxadu, jokoaren ekimena eskerrera aldatu, Regorekin jokatu du. Buru altxadu Euskarriak, Loren presioan, ez du bat ere argi ikusi, egiluz aurkitu du bakarrik zelai erdian. Orain bai, erasoan eskuinetik Hugo Rinconentzat baloia, sorte pizkatekin baina aldaratzea eraman du, area barruan Jeltxu Garzia, buru altxadu jaurtik eta ongi erantzunean Santos, arriskua urrundu nahi Malaga, lare ematen du jokoa etenda zegoela, jokoz kanpoko posizioan zegoen Athletikeko jokalaria, marrasainak banderatxoa igota zeukan, Jeltxu jokoz kanpoko posizioan zegoen, alare aukera ona egin du Imanol de la Sotaren taldeak, eskuinetik ongi landu dute jokaldia,
Gerora area barruan Jeltzuk estu birritan pentsatu jaurtik eta egin aurretik ongi sartu da partian. Hala ere, Malagako atezaina adi dago. Buruz indartxora inrego, baloia jeitsi nahian Loren. Zelai erdian baloia zurigorria izango da. Txaskorekin jokatu nahi izan du erdilariak. Txasko eta Larrubia nor baino nor, ez du aurrera egiteko aukerarik ikusi. Eskerregaleko atxelariak, Iruñakoak, atzera jokatu du Mendiberekin. Markinarra berriz ere baloiarekin. Errestasun handia zirten da ataka horretatik. Luis Bilbaorekin jokatu du, kontuz Luis Bilbaok barruan zegin baitu, Ibai Sanz. Eskuinera jokatu du Hugo Rinkonekin. Gerena Barrena, Jeltzurekin jokatu du. Estu asmatu, kontrolean Jeltzu, gara ere berak jarraitzen du baloiarekin. Defentsa lanetara etorrita. Baloia berreskuratu du Malagak, alare gutxi iraundio baloia betzak Nacho Perezen taldeari. Dagoeneko partidako lehen 13 minutuak betetzear daudenean aldaketarik ez markagailuan, utxean gara Malagan. Ez du asmatu orain honetan Padillak pasean, alboko sakea izango du alde etxeko taldeak. Esan dugu Atletikek liga irabazizuela 57 punturekin, Osasunak baino 5 gehiago lortu zituen. Imanol de la Sotaren taldeak gorritxoak garaitu zituzten ligako azken jardunaldian. Joko zuzena gustoko du Imanol de la Sotaren taldeak, egaletatik batez ere dira oso arriskutsuak. Hortxe duzu adibide bat, Jeltzu beste bain erasoan. Erdirak eta Jeltzuk bigarren zutoinan Luis Bilbao dago, Mati bikain gurutzatu da, baloia kanpora bidali nahi zuen Matik, iritsi egin da Larrubia, baloia oraindik ere berdegunean, indartsu oso Mendibe, baloia etxekoen aldekoa izango da Larrubia, presioan Txasko barruan egin du Larrubiak, bikain irten da, atakarretatik Tamarit, eskerrean bakarrik aurkitu du Aitam. Erasoan Hugo Rinkonen aurrean, erdirak eta nahi zuen Lorenen bila bere burua lurrera botata, kornerrera desbideratu du Egiluzek, erdirek eta hori kontuz Aitamekin, hau ere oso jokalari zitala baita bizkorra da oso. Hortxe ikusi izan duzuen bezalase, berak jarriko du baloia jokoan, kornerrean. Malagako 5 jokalari aria barruan, Aitamen erdirak eta ez da iritsiko Roberto, arriskua urrundu dute zurigorriek, baloia Malagako zerura. Itxi egin du Malagako jokalariak, beste bain ere baloia aria barrura sartu nahi izan du Mendibe indartsu orain. Aldaratze Luze Arregori suertatu zaio, atzera jokatu du Txaskorekin. Luze jokatu du Iruñakoak. Ez dauka taldekiderik bertan. Balilek jeitsiko du bularrez, presioan Ibai. Luis Bilbao parkatu. Ongi irten da Balil ataka horretatik, erasoan eskuina galeko atzelaria, erdirak eta Lorenen bila buru saltzean utzi du baloia Lorenek, jaurtik eta gola egin du Roberto. Hala ere jokaldia balio gabeztatua zegoen, jokoz kanpoko posizioan baitzegoen Loren burukada eman duenean. Sortea izan du orain honetan Atletikek sekulako gola egin baitu Robertok. Hala ere bikain marrazaina bere lanean, marra bikain botata zuen, argi ikusi du, ez du inolako dudarik egin. Hortxe duzue errepikapena, jokoz kanpoko posizioan zegoen Loren, atzean ongi itxu du baloia Robertok bikain jaurti du. Hala ere txistu aurretiaz joa zuen epaile jaunak, marrazainak banderatxoa igota baitzuen 15. minutuan. Gola balio gabeztatua Malagaren alde. Orain honetan sorte alde Imanol de la Sotaren taldeak. Ateko sakea izango du alde Nacho Perezen taldeak. Atzera jokatu dugu Santosek Andres Karorekin, luze bestein ere atzelariak. Ez du asmatu Aitam aurkitzerako orduan, aurkien parean, alboko sakea izango du alde Atletikek. Hugo Rinkonekin jokatu Urregok, ongi irten da ataka horretatik Hugo Rinkon, zelai erdiko marra pasanaian. Atzera jokatu du Gerena Barrenak.
Paseatzera Egiluzentzat, barrutik berriz ere Gerenabarrena, jokaren ekimena eskerrerantz bidali du erdilariak, Txasko, Luis Bilbao, oso gainean dauka Bilal, partida guztian, zehar, alare, baloia betzak zurigorria izaten jarraituko du. Egiluz, Gerenabarrena, orain erdirago sartun da Euskarria. Barrutik jokatu du Regorekin, luze jokaren ekimena aldatu nahian. Bilal ongi gurutzatu da, baloia jeitsi nahian Larrubia, bakarrik da zela erdian Egaleko jokalaria. Jokaren ekimena eskerralderantz aldatu nahi izan du. Presioan Jeltzu Garzia, ez da baloi horretara ongi itxi aitan, bikain irten da ataka horretatik. Alboko sakea behartu egin du Egaleko jokalariak. Aurkien parean, Juan Luk jarriko du baloia jokoan. Tamariten laguntza bezenkoan, Cristian ere laguntzara. Azkenean Juan Luk luze jokatzea erabaki du. Bikain orain Egiluz, baloia jeitsi nahian Roberto. Eskuina galerantz aldatu nahi izan du jokoaren ekimena. Ez zaio ongi irten, alare Bilalek hartu du aldaratze luzea. Luze berriz ere Malagak orain eskuina galerantz, Larrubia eta Txasko nor baino nor. Jartzen egiten duen Malagako jokalaria keinu egin du. Txasko ongi presioan, laguntzan Bilal, erdirak eta azpitik ongi gurutzatu da Rego, beste nire aldaratze luzea Bilalentzat, hor jokatu du Larrubiarekin, Bilal berriz ere. Erasoan jarraituko du Malagak, Tamarit, bikain orain keinu teknikoan Euskarria, eskerrez jaurtik eta Egiluzten gorputzean jo du, Gerenabarrena kurrundu du, arriskoa presioan Ibaizan. Ez du arriskurik hartu nahi izan Andres Karok, baloia atzera Santos entzat, erasoan jarraituko du Malagak, ematen du gustora dagoela berdegunean Nacho Perezen taldea. Aitam, ez da iritsi baloi horretara, alboko sakea izango du alde Atletikek. Partida moteldu nahian orain. Hugo Rincón, ritmo bizia hobez baitzaio komeni Imanol de Lasotaren taldeari. Aurrera jokatu du Ibaizantzen bila, ez da iritsi Ibaizantz baloi horretara, Jeltzu zijoan aldaratzeren bila. Bizkorra izan da Andres Karo. Estela erdian baloiak ez dauka jaberik, sentzua jarri nahian orain Loren, ongi Malagako aurrelaria baloia babesten, beste alboko sake bat izango du alde etxeko taldeak. Aurrelari oso indartsua da Loren, lehen taldearekin entrenatzen eta aritutakoa, gaurkoan oso kontuan izateko moduko jokalaria. Ikusi dugu balio gabestatua geratu den golean, buruz bikain ikusia zuen Roberto. Oso motzean lortu beharko dute, bai Mendibek baita Egiluztek ere. Cristian, buru altxadu eskuinerantz pasea Bilaleltzat, ez da iritsiko eskuineraleko jokalaria. Alboko sakea Zurigorrien alde. Txasko Luis Bilbaorekin jokatu du, Bularrez ongi etxi du baloia Luis Bilbao, alare alboko sakea behartu du Bilalek. Amorruz betea Luis Bilbao, momentura arte oso espazio gutxi izaten ari da eskerregaleko jokalaria, zitara da oso Malagako jokalariek badakite, eta Bilal momentu oro Luis Bilbaoren oso gainean dago partidako lehen 20 minutu hauetan. Andres Karo, presioan orain Gomez, ezkerrera jokatu du Tamaritekin, oso errez irten da presiotik orain Malaga. Aitam erdiraketan, bigarren zutoina Larrubia area berruan, kontu zea zer egiten duen pasea atzera, ez dira ongi elkarrulertu Malagako jokalariak. Ataka horretatik ongi irten da orain Atletik kontrasoa lantzeko asmoarekin Luis Bilbao, eskerrean Txaskoren laguntza dauka, pasea pixkatatzean geratu zaio Luis Bilbaori, ongi laguntzan Cristian defentsalanetan, Gerenabarrenak du baloia, aurrera jokatu du Gerenabarrenak. Gomez, jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu nahi izan du, Jeltzu dago bertan, ea zer egiten duen Jeltzu, aurrean Juanlu dauka, errestasun handiz irten da Jeltzu bataka horretatik, kornerra behartu du Zurigorriak, kornerra izango du alde Atletikek. Ongi orain erasoan, Imanol de Lasotaren taldea presioa gainetik kendu behar du, Malaga pixkatean atzean sartu, Nacho Perezen taldea momentu honetan oso gustora baitago berdegunean.
baina kontuz orain estrategia jokaldietan oso ongi moldatzen den taldea baita Atletik. Imanol de la Sotak bikain lantzen du estrategia, jaurtitzaile oso onak ditu Luis Bilbao esaterako, eta berak jarriko du kornerra eskuin besoa gora, baloia lehen zutoinera, Regok ukitu du baloia, Ibai Sanz, aria barruan da aurrelaria, Luis Bilbaorekin jokatu beste bainere burua altxadu, eskerrez erdirak eta luzea bigarren zutoinera, Jeltzura dago bertan, buruz ez da heldu, Gere Navarren azten, alare Mendibek bildu du baloi hori, azte egiten duen, atzelariak baloia indarrean eraman naia Mendibe, azkenean, alboko sakea izango du alde Malagak. Lurrean minartua Gere Navarrena, dagoeneko zutik da Atletikeko 14 zenbakia, partidak ez duetenik, eta Malagak dagoeneko baloia jokoan jarri du Mati, presioan Ibai Sanz. Atzera jokatu du Bilarekin, honek Andres Karo bakarrik aurkitu du aria barruan, arazoekin baina kontrola egitea lortu du atzelariak. Mati berri bere baloiarekin, egira Zelaierdian zelako zulo hausten duten Malagakoek bertara sartzen dira Euskarrenetan bai Tamarit bai Cristian, eta horrela lortzen dute presiotik irtetea. Robertoren erdirak eta Loren zegoen esperoan, arriskua urrundu du Egiluztek, ez du Larrubiak asmatu kontrolean, baloia mantxo heldu zaio Padillari. Presarik gabe orain Zarauztarra, arrutik baloia Regorentzat, presioan zetorren Tamarit, atzera jokatu du berri bere Regok, luze Padillak, baloia Jeltzuren bila, baloia buruz dukitu du Jeltzu Garziak, sodupekoak, ez zeukan taldekiderik gertu. Luze jokatu du berri bere Andres Karok, baloiaren bila aitan, buruz ukitu du baloi hori, bera jitxidu Lorenek, zentzua jarri nahian. Eskuinera jokatu du Larrubiarekin, Bilalen laguntza dauka, barruan egin du Larrubia, keinu egin du jaurtik eta eskerrez, Padillaren erantzun bikaina Jaun Andreok. Bikain atera du espazioa, Larrubiak erantzun ezin hobea eman dio Zarauztarrak Padillak, abisua Malagaren aldetik, oso adi zegoen Alex Padilla atezaina. Luze jokatuko du Hugo Rinkoneko, hortxe duzue beste bain ere errepikapena. Zeinen errestasunarekin atera duen jaurtik eta Larrubiak, Alex Padilla ere oso adi zegoen, erantzun ezin hobea eman dio Zarauztarrak Malagako jokalariaren jaurtiketari. Cristian sakonean jokatu nahi izan du Robertorekin, kontuzunekin kalitatea handiko jokalaria baita Larrubia, buru altxadu zazpi zenbakiak, barrutik Tamarit aurkitu du, eskerrak baloia loratu nahi izan du Lorenen bila, ongi kokatua zegoen Atletiken defentsa eta kontuzurain kontrasoa bideratu nahi baitzuen Jeltzuk, kontrola luze joan zaio, arriskua urrundu du Malagako atzelariak Andres Karok. Baloia mantxo Santosen oinetara, Jeltzu presioan ahul, barrutik jokatu du Tamaritekin. Juanlu, metroak apurtu nahian eskerregaleko jokalaria Aitamekin jokatu du, aurrean Hugo Rincon zeukan erdirak eta bikain gurtatu da Mendibe, buruz ez da heldu Gomez, egiluz bai, baloia jeitsi nahian Luis Bilbao, ezin izan du atzean utzi bila, lalare oso indartxurain Zelaierdian, Gomez baloia berreskuratu du Atletikek, baloia sakonean Jeltzuren bila estu asmatu Ibai Sanzek, pasean Larrubiak berreskuratu du baloi hori, pasea Aitamentzat. Ongi, orain Hugo Rincon defentsa lanetan indartxu naparra, erasora doa atzelaria, azkenean jokaldia eten egin du, atzera jokatu du Egiluzegin. Mendibe, baloia pixkatean oinetan izateko asmoarekin orain Imanol de la Sotaren taldea. Partida bisioa, talde biei erasokor jokatzea gustatzen zaie, esan dugulen oso partia irekia espero genuela, arase izaten ari da hasierako 25 minutuetan behintzat. Oso partida entretenigarria ikusten ari gara Malagan. Metroak irabazten orain etxeko taldea. Ezkerretik baloia jokoan jarriko du Juanluk.
Tamariten laguntza zeukan, berarekin jokatu du, espazioarekin Tamarit. Eskerra satzean, utzi nahi izan du Rego, baloia berreskuratu du Atletikek, Rego bera baloiarekin. Beltardia eman du, barrutik jokatu du, Gerena Barrenarekin, burua altxa du, Amala Ustenbakiak jokoaren ekimena guzti saldatu eskerrerantz, pasea hona izan da, Txaskoren kontrola baita ere. Luis Bilbao, aurrean Bilal dauka, azter egiten duen Luis Bilbao, barrurantz jokatu du, defentsarenetara etorria Kristianek, kendu dio baloia Luis Bilbaori, buru altxadu Kristianek, baloia sakonean Lorenen bila, ongi gultatu da Egiluz, hala ere, baloi horren bila jarraitzen du Lorenek, kontuz Mendibek arazo baitauzka, baloiarekin barrua, aria barruan, jaurtik eta egin du Robertok sekulako gelditua, egin du Padillak, sekulakoa izan da. Kontuz, orain, jokoa eten da baitago, azalpen eske Malagako jokalariak penaltia eskatzen zuten, berandu iritsi baita Egiluz, alare epaiak estu alakorik adirazi eta sekulako gelditua egindu Padillak beste behin ere. Oso sartu dago Padilla partidan, sekulako geldiketak egiten ari da, bere taldea eusten ari da Zarauztarra. Erasoan jarraitzen du Malagak, Bilalen erdirak eta bigarren zutoinera, ez dauka taldekiderik bertan. Hugo Rincon iritsiko da aitan baino lehenago, baloiari irtetzen utzi dio Rinconek. Segundotxoak marruskatu nahi ditu Atletikeko atzelariak, Malaga oso bola daunean baitator. Partida eten beharra dauka Imanol de Lasotaren taldeak. Hugo Rincon atzera jokatu du Egiluzekin, presioan oso altu berriro ere Malaga. Padilla, gaurkoan lehen zatiko protagonistetako bat. Luze jokatu du Padillak, ez du asmatu kontrolean Jeltzuk, baloia dagoeneko Malagaren aldekoa da. Luze jokatu du Juan Luk, Robertoren bila, gain hartu dio Egiluzek, beste alboko sake bat izango du alde etxeko taldeak. Alare, ematen du falta aderazi diotela Egiluzi. Kontuz, falta hau arriskutsua izan daiteke eta. Egalean botatako falta. Alare, baloia aria barruan sartzeko aukera ezin hobea dauka Malagak. Bost jokalari aria barruan, bi jokalari jarri ditu Padillak, ez dian azkenan bakarra izango dela ematen du. Beste guztiak defentsalanetara sartu da. Eskerrez erdirak eta Padilla erdibidean geratu da, alare beste geldik eta hon bat egin du, kontuz arriskua. Urrundu esinean baitaute, zurigorriak baloia aria barruan. Aitamik penaltia eskatzen zuen Malagako eskergaleko jokalariak ez du halakorik adierazi. Epaile jaunak, ateko sakea adierazi du epaile jaunak. Arriskua berriro ere Padillaren aria barru horretan. Hortxe duzue Aitan baloiarekin, atxetik Jeltzu etorri zaio defentsalanetara laguntzan. Penaltia eskatzen zuten Malagakoek. Epaileak ez du halakorik adierazi. Aira hor berriro ere falta, erdibidean geratu da Padilla, gerora erantzun bikaina eman dio Matiren jaurtiketari arazoekin. Atletik eta orain esan dugulen beroa ari zuela Malagan, ura edateko eten unea egin du epaileak, jokalariak hidratazioan, entrenatzaileak aholkuak emanez, partida eten da Malagan. Partida polita ikusten ari gara igande goiz honetan. Partida oso irekia, aukera eta bagune askorekin. Eta momentu arte lehen zatiko protagonista nagusia Padilla izaten ari da. Zarauztarra bere taldea eusten ari da. Bere geldituekin oso partida serioa jokatzen. Atezaina Atletiki momentuz ematen du kosta egiten zaiola Malagaren presioa gainditzea, ez da
gusturari Imanol Delasotaren taldea, bien bitartean azken abagunea ikusten ari garenean. Hortxe, Padillaren beste erantzun bat, sekulako partida egiten, Atletikeko atezaina. Ematen du jokalariak berriz ere berdegunerako bidean direla, 32. minutua bete berri dugunean, momentuz Malagan markagailuan aldaketarik ez, hutsean gara. Arrazaina bere tokirantz bideratzen, 22 protagonistak tokia hartu nahian, ateko sakea izango du alde Imanol Delasotaren taldeak. Presio altu bideratuko du beste ere Malagak. Estio Atletiki baloia atzetik errestasunez ateratzen utzi nahi, taldekideak bildu ditu Padillak, luze jokatuko du zarauztarrak. Baloia Malagako zerura. Ongi iritsi da baloi horretara. Unai Gomez, bere buruka da, zuzenean kanpora joan da, Bilal. Arrutik jokatu du Kristianekin, Gomez presioan ongi irten dira ataka horretatik, Bilal buru altxadu, luze jokatu du Aitamen bila. Bizkarra harrapatu dio Hugo Rinconi, keinu egin du Aitamek. Aria barruan zartu da, eskerregaleko jokalaria pasea, atzera Robertoren bila bika ingurutzatu dira. Atletikeko atzelariak erasoan jarraituko du Malagak, bile bitartean lurrean min hartua Atletikeko jokalari bat, erasoan jarraitzen du Larrubiak, Hugo Rinconek area barruan minuta jarraitzen duen bitartean, epaileak jokoa eten du, lurrean min hartua jarraitzen du Naparrak, medikoak, Hugo Rincon hartatzera doaz, jokoa eten da berriro ere Malagan. Taldekideak Hugo Rincon gerturatzen hortxe duzue, errepikapena, atzetik bere burua lurrera bota du Aitami, baloia kentzeko asmoarekin min hartu du. Jokaldi horretan Hugo Rinconek alare ematen du ez duela arasorik izango partidan jarraitzeko. Momentuz Atletik 10 jokalarirekin arituko da. Malaga erasoan, Cristian, Aitamekin jokatu du, baloia berriro ere Cristianentzat. Zurigorriz inguratuta Malagako jokalaria, Egiluzek buruz, baloia kanpora bidali du, dagoeneko Hugo Rincon berdegunean dugunean, beste falta arriskutsu bat Malagaren alde. Ea zenbat jokalari hartzen dituen Padillak, esian ematen du oraingoan 2 izango direla. Malagako 3 jokalari area barruan, beste 3 aldaratzeren bila. Kontuz jokaldi hauekin, jaurtik eta oso itxia joan da, zuzenean kanpoan galdu da. Ateko sakea izango du alde Imanol Delasotaren taldeak. Berriro ere presioa gora eraman da Malaga, ez du argi ikusten Padillak. Dudak dauzka atezainak, azkenean Txaskoren bila eskerre galera jokatu du. Kontrolean ongi Txasko, ez du ongi neurtu Larrubiak. Txaskok barrura egin du, Larrubia defentsa lanetara etorrita, baloia berreskuratu egin du Malagako saspiztemakiak, zelai erdian aurkariak atzean utziz Malagakoa. Atzera jokatu nahi izan du Ibain Sanzek berreskuratu baloia, alare epaileak aurretia zeginiko falta adirazi du. Baloia dagoeneko jokoan, Cristian eskuina galean. Gainean dauka Luis Bilbao, atzera jokatu du Bilalekin. Berrantza egin du eskuin egaleko atzelariak, Andres Karok gidatuko du erasoko jokaldia, metroak irabaziz atzelaria. Baloia
Aitamen bila, ongi bultzatu da Hugo Rincon, Jeltzuk Hugo Rinconekin jokatu du, baloia atzera egiluzentzat. Ongi aurkitu dute orain Unai Gomez zelai erdian, buru altxadu Unai Gomezek, baloia eskuina galera Jeltzuren bila. Esta baloi horretara iritsiko Atletikeko emeretzi zenbakia. Alboko marratik galdu da Unai Gomezen pase hori. Juanlu, Tamaritekin jokatu du honek lehen ukituan baloia urrundu nahi izan du. Buruz indartsu orain Rego baloiarekin Atletik eskuinetik erasoan Gere Navarrena. Burua altxadu erdilariak, erdiraketa oso itxia doa. Ondoko marratik galdu eginda Gere Navarrenaren erdiraketa hori. Ateko sakea izango du alde Malagak. Lehen zatiko asken minutuetan sartuak gara eta ematen du Malagak ere ez duela arriskurik hartu nahi. Minutu hauetan luze jokatu du Santosek. Alboko sakea izango duenean alde Malagak berriro ere zelai erdian. Juanluk jarriko du baloia jokoan. Horrela segin du Robertorekin jokatu du. Paseatzerantz ongi gurutatu dira zuri-gorriak. Tamaritek baloiarekin jarraituko du zelai erdian. Baloia babestu nahian Malagako sortzi zenbakia atzera jokatu du Juanlurekin. Tamarit berriz ere baloiarekin sakonean pasea Aitamentzat. Aitame eta Hugo Rincon nor baino nor bere burua lurrera botata naparrak baloia kanpora bidali du. Indartsu orain Hugo Rincon Baltierrakoa. Baloia alboko sakera bideratzen. Juanluk jarriko du baloia jokoan motzean. Tamaritek nahi du baloia. Area barrurantz bidali du. Juanluk arrisko arrundu du Egiluzek. Erasoan jarraituko du Malagak Cristian. Juanlurekin jokatu du. Barrutik bakarriz zela jarrian Tamarit. Buru altxadu jokoa eskuina egalerantz. Zabaldu nahi zuen Tamaritek pasean kale egin du, Txaskok berreskatu du baloia. Luis Bilbaorekin jokatu du, ez du asmatu kontrolean Luis Bilbaok. Lehen zati saia izaten ari da Atletikeko 11 zenbakia. Ez da bere futbola aurkitzen ari Luis Bilbao. Halare saiatzen ari da eskerregaleko jokalaria. Andres Karo Jeltzu presioan. Ongirten da Andres Karo ataka horretatik. Falta adierazi diote Gere Navarrenari presioan. Kontuz Jeltzu lurrean minartua baitago. Ez dutitu eginda dagoeneko Jeltzu Garzia sodupekoa. Malagak jarriko du baloia jokoan. Andres Karo izango da jaurtitzaia. Keinu egin du atzelariak. Botean nahi zuen baloi hori Tamaritek, luze jokatuko du Andres Karok. Baloia Malagako zerura, Txaskok gain hartu dio Larrubiari. Ikain orain kontrolean Luis Bilbao. Okara estimulatuta Luis Bilbao, ongi irten da ataka horretatik, Unai Gomezekin jokatu nahi izan du. Txaskok bikain utzi dio baloi hori pasatzen. Alboko sakia izango da Atletiken alde. Txasko eta Luis Bilbao nor baino nor motzean jokatzen. Atzean jokatute Mendiberekin. Honek Egiluz bakarrik aurkitu du. Roberto presioan paseatzera Padiarentzat, presioan Loren baita. Arrisku hartzen orain Imanol de la Sotaren taldea. Ongi irten dira presio horretatik, kontuz orain Larrubiak asmoa harrapatu baitio Txaskori, erasoan orain Malaga. Cristian, barrutik jokatu Tamaritekin, ongi bultzatu da orain Rego, Gere Navarrena. Jokoaren ekimena aldatu nahi izan du, ongi bultzatu da orain Tamarit, baloia berreskuratu du Malagak. Atzera pasea Tamaritek. Uste jokatu du Matik. Aitamen bila, buruz indartsu orain, Hugo Rincon, atzetik etorrita indartsu. Juanlu barrutik Lorenekin jokatu nahi izan du Mendibek. Arrisko aurrundu du Ibai Sanz baloia babestu nahian, ez du asmatu kontrolean. Erasoan jarraitzen du Aitamiek. Eta beste falta arriskutsu bat ari hartzean. Kontuz horrelako faltekin, dagoeneko 3. da eta oso arriskutsuak dira. Oso ongi sartun da partidara Aitam. Min eginez eskerregal horretatik beste falta bat behartu du. Orain epaile jauna Mendiberi lasaitasun eske. Lasaitasuna jarri nahi du
epaileak Atletiken aria barru horretan, hizketan Ibai Sanz eta Roberto, tentsioa nabari da Malagan, ea nola moldatzen diren zuri-gorriak defentsa lanetan orain. Bi gizon jarri ditu Esian Padillak jaurtitzaile lanetan, Aitam beste bat gerturatu zaie, 3 gizon izango dira azkenean. Esian jarriko direnak, eskerrez Aitamek zuzenean egin du jaurtik eta bere ahalegina langa gainetik galdu da. Konfiantzaz gainezka Aitam hortxe duzue bere jaurtik eta zuzenean langa gainetik. Presioan altu Malaga beste baina taldekideak bilduko ditu. Padillak luze jokatuko du zarauztarrak. Lehen zatiko azken 3 minutuetan sartuak garenean. Baloia eskerre galera, ez du ongi neurtu Ibai Sanzek. Oso gutxi ikusi dugu momentu arte Barakaldoko aurrelaria. Golegile sutsua. Atletikeko 9 zenbakia 16 gol egin ditu aurtengo denboraldian. Gaurkoan momentu arte partida oso zaila izaten ari da, gogotik lan egiten ari da presioan. Alare ez du abagunerik izan jaurtik edarik egiteko. Txaskok jarriko du baloia jokoan. Guzti jokatu du Ibai Sanzen bila, ongi Bilal buruz. Larrubia, aurkariz tinguraturik Malagakoa. Atera eta bestera egin du Larrubiak, jokoan ekimena eskerra delantza aldatu nahi izan du, sentzua jarri nahi izan dio. Baloi horri, Juan Luk bildu du baloia, azkenean ematen du alboko sakea, Atletiken aldekoa izango dela. Aulkien paretik, Hugo Rinkonek jarriko du baloia jokoan. Gere Navarrenarekin jokatu du Hugo Rinkonek, presioan Malaga. Atzean bakarrik aurkitu du Egiluz. Barrutik Gere Navarrena pasea Padiarentzat, eskerrean Mendibe dauka bakarrik. Gare Txaskorekin jokatzea erabaki du. Kontrolean ongi orain Txasko. Luis Bilbaorekin jokatu du, Luis Bilbaoren gainean berrire Bilal. Ikain irten da presiotik orain Rego. Unai Gomez pasea sakonean Txaskorentzat, erasoan Atletik. Eskerrean Luis Bilbao argitu du Txaskok, Bilal aurrean, erdirak eta Luis Bilbaok zuzenean Santosen eskuetara, eta honek ez dauka denborarik galtzeke, baloia Malagako zerura. Lorenen bila. Izterraz baloia jeitxina izan du Lorenek, esto esmaturain Txaskok, baloia berreskuatu du. Aurrelariak, baloia sakonean Robertoren bila, bikain gurutzatu da Egiluz, alboko sakea. Atletiken aldekoa izango da, 45 minutua. Garren minutua betetzear gaudenean, luzapena emango du epaileak, gure edateko eterunea egin baitugu erasoan orain Atletik. Unai Gomez, Jeltzu aurkitu, Jeltzu aria barruan, pase atzera Ibai Sanzen bila, bikain gurutzatu da Andres Karo, erasoan jarraituko du alare Atletikek, Hugo Rinkon eskuinean. Atzera jokatu du Hugo Rinkonek, erdirak eta Unai Gomezek buruz urrundu du arriskua. Andres Karok kornerra izango du alde Imanol de Lasotaren taldeak. Aurrera pausua eman nahi du lehen zatiko azken minutuetan Atletikek. Presarik gabe Luis Bilbao kornerrerako bidean. Estrategia jokaldiak baliatu nahi ditu Imanol de Lasotaren taldeak. Bikain moldatzen dira horrelako jokaldietan. Lehen zatian kosta egin zaie jokoan Santosen aria ingurura heltzea. Estrategia jokaldiak abagune ona izan daitezke. Bi besoak gora Luis Bilbaok. Estrategia jokaldia baloia lehen zutoinera. Ez da iritsi Ibai Sanz, arriskua urrundu du orain Tamoritek. Baloia jeitsi nahian Aitan, bikain jeitsi du baloia, falta egin du Jeltzu, jokaldia eten beharra zegoen. Taldekideak leikuz kanposteuden, argi ikusi du Jeltzuk baloi hori, jokaldi hori geratu beharra zegoela.
Alaxe egin du Atletikeko 19 zenbakiak. Cristian. Buru altxatu Euskarriak atxera jokatu du Matirekin. Luzte jokatu du atzelariak. Baloia sustenean Txaskoren eskueta oinetara. Luis Bilbarekin jokatu nahi izan du. Baloia berreskuratu du Malagak. Indartxu orain Rego. Falta adirazi diote Euskarriari. Lurrean minartuta Larrubia. Behar bada Malagak duen jokalaririk abilena. Jokatutea Tamaritentzat aldaratzea ongi defentsalanetara Aitorrea. Ibai Sanz presioan Ibai Sanz gainetik kendu du baloia Karok, atzera jokatu du Unai Gomezek, buruz Mendibek pasadio baloia Padillari. Erdegunera jeitsi du baloia Padillak, luze jokatu du Zarauztarrak. Buruz Indartxu Bilal ez da iritsi baloi horretara Luis Bilbao. Beste alboko sake bat izango du Malaga kaldea, alare ematen du aurretia seginiko falta adierazi duela epaileak. Mati. Atzelarien artean sartu da Cristian, berarentzat dijoa baloi hori. Mati berrire presioa naul orain. Atletik erresirten dira presio horretatik Malagako jokalariak. Cristianek jokalaren ekimen aldatu nahi izan du Loren baloiarekin. Baloiarekin orain Alex Padilla. Txistua jo berri duenean epaileak jokalariak aldageletarako bidean dira. Lehen zatia gutxean bukatu zaigu, jokalariak atxeden hartzera doaz, guk ere atxeden hartuko dugu minutu gutxi barru. Bueltan gara Jaun Andreok.
Bueltan gara dagoeneko Jaun Andreok bigarren satia hasi berri denean, jaurtik eta Malagako Larrubiak beste erantzun on bat Padillaren aldetik. Atsenalditik bueltan indartsu irten da Malaga berriz ere beste abagune bat Larrubiaren oinetan. Lehen zatian Malaga behar bada nagusi izan da, Padillak sostengatu du bere taldea, erantzun eta geldiketa ezinhobeak egin ditu atezain zarauztarrak, oso gustora berdegunean Nacho Perezen mutilak, halare bigarren satiak desberdina izango da, 45 minutu aurretik Atletikek aurrera pausua emango du. Halare oso partida polita ikusten ari gara. Malagan erasoan Malaga, etxeko taldea Cristian barrutik jokatu du Robertorekin, ongi indartsu egiluz gurutatu zaio. Larrubiak eskuinera jokatu du Bilaiekin, defentsalanetara etorrita Ibai Sanz, Milalen erdiraketa Unai Gomez gurutzatu da. Luis Bilbao bideratu nahi du kontraerasoa, pasea aurrera eman nahi zuen Luis Bilbao, Larrubia gurutzatu zaio, eskerretik Txaskok jarriko du baloia jokoan. Aldaketarik gabe talde bietan, hasieratik ditugun 22 protagonistak berdeguneak, jarraitu dezala espektakuluak. Falta adierazi diote Gerenabarrenari, zela erdian, Tamaritek jarriko du baloia jokoan, alaxe egin du Andres Karorekin jokatu du. Eskerrean Juanlu aurkitu du atzelariak. Aitam behar bada lehen zatiko jokalaririk aktiboena. Falta eskatzen zuen Aitamek, baloia berreskuatu du Hugo Rinkonek, pasean ez du asmatu Regok, baloia zuzenean kanpora bidali du Andres Karok, ateko sakea izango du alde Imanol de Lasotaren taldeak. Presioa beste behin ere oso altu. Malagak hortxe Larrubiaren jaurtiketaren errepikapena zenutenean. Eskerrez egin du jaurtiketa, behar bada oso erdiratua irten zaio eta nahiko mantxoa. Halare erantzun ona eman dio Padillak. Orain kontrolean ez du asmatu Txaskok. Alboko sakea Malagaren alde. Bueltardia ongi eman du orain Lorenek, ongi gurtatu da Egiluz, ez dago faltarik bertan, Egiluz baloiarekin. Geltzurekin jokatu aldu Egiluzek, alare atzera jokatu du Rinkonekin, orain bai Geltzurentzat baloia. Indartsu bere burua lurrera botata Juanlu. Baloia zuzendean, kanpora bidali du Malagako eskerregaleko jokalariak. Presarik gabe orain Hugo Rincon baloia jokoan jartzeko. Gerenabarrenaren laguntza doka, berarekin jokatu du Hugo Rincon, Baltierrakoak baloia babestu du, falta egin dio Tamaritek. Alaxe adierazi du epaiak Gerenabarrenak dagoeneko baloia jokoan jarri duenean. Mendibe, Txaskorekin jokatu du, zelai erdian Regoren laguntza duka, pasea berantzatik joa, ez da iritsiko Rego, baloia berreskuatu Tamaritek, Cristian. Pasea atzerantz Matirentzat, baloia berreskuratu du Malagak. Ez dago gustora batez ere zelai erdian. Atletik baloi gutxi pasatzen dira. Unai Gomez, Gerenabarrena eta Regoren oinetatik. Hori ez da una izate normalean Atletiken interesatarako, egalitatik min handia egiten du Imanol de Lasotaren taldeak, alare zelai erdian nagusi izaten da normalean. Luze jokatu du Txaskok, Luis Bilbaoren bila, ongi gurtxatu da Mati, Bilalek ez diutxiko baloia irtetzen, arriskua urrundu du Roberto Geitxera izuen baloiari, sentzua jarri nahian Cristian, ongi berreskatu du baloia, Ibai Sanzek, Gerenabarrena, Orpos jokatu du Regorekin, baloia eskuinera Hugo Rinkonen bila, burua altxadu Baltierrakoak erdiraketa, bere burua lurrera botata Matik urrundu du arriskua, oso urrutetik Mendiberen jaurtik eta lekutara joan zaio atzelariari. Jaurtik eta hori markinarra saiatu eginda, hala ere baloia askogatik kanpora joan zaio. Hori da txikitatik
jokalariek entzuten dutena, jokaldiak bukatu beharra dagoela, horixe egin du Mendibek. Jokoa etenda dagoenean falta adierazti diote Gerena Barrenari. Luze jokatu orain Juan Luk, baloia zuzenean Padillaren oinetara. Presarik gabe orain Zarauztarra. Dekideak zabalik dauzka, burua altxadu. Baloia Malagako zerura bidali du Padillak. Ez dauka taldekiderik bertan, Bilalek buru zukitu du estu. Larrubia aurkitu, eskerregalean alboko sake izango du alde Atletikek. Txaskok jarriko du baloia jokoan, Regorekin jokatu du, kontrolean estu asmatu Regok, Larrubiak berreskuratu du baloia, alare gutxi iraundio baloia betza horrek. Malagari falta egin baitiote Unai Gomezi. Lehen satian izan dugun erritmoa galdu eginda bigarren satiko hasiera honetan. Ia da beroak gogor jotzen duela Malagan, lehen zatian ura edateko etenunea egin dute 30. minutuan, nabari da bero egiten duela Malagan, erritmoak bera egin du, alare talde hauei erasoan jokatzea gustatzen zaie, ez dakite espekulatzen. Pausua eman dute minutuek aurrera egin ala. Baloia sakonean Aitamentzat, Horpoz baloiari esti irteten utzi, eskenean ematen du baietz. Banderatxoa altxata zeukala Marraztainak. Jokos kanpoko posizioan zegoen Aitam. Sekulako lehen satia egin du Malagako 11 zenbakiak, behin eta berriz Hugo Rinkonen bila, behin eta berriz Hugo Rinkonatzean utziz. Baltierrakoa ongi moldatu da. Gerora defentsa lanetan, lehia polita daukate, Atletikeko 4 zenbakiak eta Malagako 11. Buruz, kanpora bidali du Egiluzek, Aitamek berak jarriko du baloia jokoan, Bularrez jaitsi du baloia Lorenek. Robertoren aurrean baloia babestuz Regor, urrun joan zaio, luze joan zaio kontrola. Hala ere, jokoa eten egin du epaileak, Regori eginiko falta tarteko. Txasko, Luis Bilbao aurkitu du. Aurrean Bilal dauka Luis Bilbao, Unai Gomez atzera jokatu du Txaskorekin. Iruñarrak Mendibe aurkitu du. Honek Egiluz. Urangarra eraso antolatu nahian, barrutik baloia Regorentzat. Eskuina galerantz baloia Hugo Rinkonen bila, Baltierrakoa ongi jitsi du baloia Bularrez, barruantz egin du. Berriro Rego baloiarekin lehen ukituan sentzu jarriz. Txasko eskerretik orain, buru altxadu erdirak eta oso behartua iritsi da baloi horretara Unai Gomez. Bere buruka da, zuzenean, ondoko marratik kanpora galdu da. Alare, hobeto ikusten dugu, Atletik lehen bigarren satiko, lehen minutu hauetan, aurrera pausotxoa eman du Imanol de Lasotaren taldeak. Horrela jarraitzen duten zurigorriek. Txaskok jarriko du baloia jokoan beste behin ere. Barrutik Gerena Barrenarekin jokatu du. Ongi kontrolean Gerena Barrena. Baloia galdu dute zurigorriek. Atzera jokatu du Larrubiak Bilal. Buru altxadu, atzera jokatu du Matirekin. Matik ez du arriskurik hartu nahi. Luze jokatu du Lorenen bila, Loren eta Mendibe nor baino nor, ez dago faltarik bertan. Bi jokariek min hartu dute, epaileak jokoa eten du. Mendibe lurrean min hartua dago, dagoeneko sutitu eginda. Markinako atzelaria kolpea hartu du Lorenek buruan odolez ari da. Malagako aurrelaria epailea Lorenekin hizketan, medikoak aurrelari hartatzen, medikoa ere Mendiberekin hizketan sekulako takatekoa hartu dute atzelariak eta aurrelariak, orain hizketan biak alabiak, parkamen eske. Mendibe
Alare Lorenek sekulako kolpea doka buruan jokoa eten da Malagan. Ea aurrelariak partidan jarraitzerik duen. Eskuak garbitzen ari da. Ematen du kolpea askain ez daukala ezer gehiago Lorenek. Ziurrazko bendaje handi horietako bat jarriko diote. Eta berdegunera bueltatu ahal izango da. Bien bitartean talde biak ala biak 10 jokalarirekin arituko dira. Ematen du Nacho Perezek aldaketa egiteko aprobetxatuko duela. Aitam aulkira doa, ea ikusterik daukagun zein jokalarik hartu duen bere tokia. Hogei, zenbakirekin oso zela eratu du Nacho Perezek. Aitamek lehen zati oso ona egin du, bigarrenean behar bada piti bat ilundu eginda. Orain ordu erdi emango dio osori Nacho Perezek. Erasoan Atletik ari denean. Mendibe dagoeneko berdegunean. Mendibe Egiluztekin jokatu du. Marjokorekin Malaga. Egiluz lerroak apurtu nahian pasean estu asmatu Durangarrak. Ateko sakea izango du orain alde etxeko taldeak. Esan dugu erritmo aldetik beherakada izan duela partidak bigarren zati honetan. Normala da, etzena normala da. 80 minutuetan zehar bi taldeek lehen zatian erakutsi duten intentsitatea saritzea. Orain esperoan ari dira erritmo motelagoan. Ziurazko partida bukatze aldera beste martxatxo bat sartuko dute. Azakarri utzi balko dituzte. Arrenkonek jarri du baloia jokoan, atzera jokatu du Egiluzekin. Oraindik ere 10 jokalarirekin Malaga. Mendibe eskerrera jokatu du Txaskorekin. Txasko gaurrean aurkitu du Luis Bilbao, atzen utzi du Luis Bilbaok Bilal, Unai Gomez, eskerrera etzurita, Lisbarekin jokatu. Nahi zuen baloia berreskuratu du Larrubia, kontrasoa antolatu nahi du Malagak orain. Tamarit, ez dauka taldekiderik Tamaritek, orain bai, eskerrean Juan Lurekin jokatu nahi zuen pasea ustela izan da. Alboko sake izango du alde orain. Atletikek ematen duenean Loren berdegunera itzuliko dela. Alaxe agindu du epaileak 11 jokalarirekin berriz ere Malaga. Txasko baloiarekin. Atzera jokatu du Mendiberekin. Mendiberen pase alegina kontuz leku txarrean galdu baitu baloia Atletikek Loren are hartzean. Baloia loratu egin du Osoren bila, Bularrez kontrola. Oso ongi gurutzatu zaio Hugo Rincon. Bikain orain Baltierrakoa. Defentsa lanetan bikain moldatu da. Mendiberen pasea ez da ona izan, leku txarrean galdu du baloia Atletikek. Gerora oso ongi gurutzatu da Hugo Rincon bigarren zutoinean oso agertzen zenean. Atzetik jokaldia landu nahian Imanol de la Sotaren taldea. Padilla, buruatxadu baloia Malagako zerura bidali du. Ibai Sanzek buru zukitu baloi hori jeltsu estairitziko abagunera aldaratze luze horretara. Adirekin Roberto orain. Gainean dauka Egiluz, pasea eskerrea Juan Lurentzat. Irriratu egin nahi izan du eskerregaleko jokalariak bere burua lurrera botata. Kornerrera desbideratu baloi hori Egiluz Durangarrak. Kornerra izango du alde orain etxeko taldeak.
Oso dijoa jaurtitzaile lanetara, bertatik oso gertu ere Tamarit, biak eskerrak. Ea nola moldatzen diren defentsa lanetan orain Imanol de la Sotaren mutilak. Baloia lehen Zutoinera. Arriskua urrundu du Gerenabarrenak. Aldaretze luzea, Bilali egokitu zaio, erasoan jarraituko du Malagak. Bilal. Ez du kontrolan esmatu alare sorte pixkatekin. Baloiarekin jarraitzen du Malagak, Larrubia are hartzean, pasea barrutik Robertorentzat, pasea atzerantz, Andres Karo aurkitu nahian, Rego ongi bultatu da, eta Regok berak lideratu nahi du kontrarasoa. Baloi erten, Malagako atzelariak hori ekidin du, oso indartsu orain Gerenabarrena, defentsa lanetan jarria, alboko sakea izango du Malagak alde, ez dago denborarik galtzeke, erritmoak gora egin du berriz ere. Andres Karo, pasea, barrutik Larrubiarentzat, Egala guztiz, utzita Larrubia Zelaier dira bueltata. Bilal, kontuz orain kale imatu, Ibaizan, buikan orain keinu teknikoan aurrelaria. Alare genora Tamaritek atzetik etorrita, baloia kendu dio Barakaldokoari, Zelaier dian Ibaizan, jokoaren ekimen eskuin aldera aldatu du. Aurrariak, Jeltzu dago bertan, Jeltzuk ez dio baloiari irtetzen duti, aurrean dauka Juanlu, alboko sakea behartu du Jeltzu Garzia Zodupearrak. Ongi, orain, Atletik, inolako presarik gabe orain, Hugo Rincon, baloia jokoan jartzera. Garrantzitsua litzateke gola egitea Atletiken interesetarako, badakizue kanpoan eginiko golek balio bikoitza daukatela, datorren astean Lezaman jokatu beharko dute talde bi hauek. Hala ere, golik ez jasotzea ere oso garrantzitsua da, kontuz Alex Padillari pozoindu egin baitzaio. Atzera pase hori, gainetik kendu du baloia Zarauztarrak, Malagak alboko saka izango du, alare aurretiaz aldaketa izango dugu. Ea, zein taldek egiten duen aldaketa ematen du Atletik izango dela. Jeltzu Garzia aulkira, ematen du Barela izango dela, berdegunera irtengo dela. Alaxe da, 8 zenbakiaz, Barela zelairatu du. Imanol de la Sotak 25 minutu izango ditu Barakaldokoak. Bilal baloia babestu nahian, Luis Bilbao presioan, jokoari zentzua jarri nahian, eskuinagaleko atzelaria, Juanlu eskerretik. Bertan aurkitute oso, buru altxadu pasea sakonean Juanlurentzat, bikain. Bultzatu da Gerenabarrena kontuz, alare. Juanlu jarraitzen baitzuen baloiarekin eta beste geldiketa bat egin du Padillak. Sortea lagun orain. Malagako jokalaria intentsitatezke. Atezain Zarauztarra beste ere bere taldea sostengatzen ari baita. Sustua orain. Atletikeko jokalarien gorputzean Padilla oso adi beste behin ere. Estrategia jokaldia, baloia berriro ere lehen Zutoinera, buru zurrundu du arriskua Luis Bilbaok, kornerra izango du alde berriro Malagak. Bilalek jaurtiko du kornerrau. Motzean jokatu du Juanlurekin, eskerra eserdiraketa. Luis Bilbaok urrundu du arriskua lehen Zutoinean, Barela baloiarren bila, indartsu irten da Barakaldokoa partidara, falta egin di orain Juanluri. Falta urrutikoa da, behar bada baloia area barruan sartzeko baliatuko du Malagak, azkenan ez, Andres Karok atzera jokatu du Tamaritekin. Tamarit, Juanlu aurkitu eskergalean, atzera jokatu du Andres Karorekin, jokoen ekimen eskuinaldera aldatu nahi izan du, atzelariak motz geratu zaio, Unai Gomez kontrolen esto asmatu, Unai Gomezek gutxi iraundio baloia betza, Imanol de la Sotaren taldeari, alare bikain gurutzatu da gerora Unai Gomez bera. Pasea, atzera egiluzentzat. Txasko, presioan Loren. Mendibe aurkitu du atzean bakarrik. Arkinarrak buru altxadu ez du
taldekiderik aurkitu, Rego rekin jokatu du, Mendibek orain Egiluz aurkitu du eskuine galean botata, luze Durangarra Hugo Rinkonen bila, pasea luzegia izan da. Larrubia Zelaier dira botata, jokoan ikimena eskerra dantzaldatu, pasean izan da kontrolean ere. Oso kasmatu du, Hugo Rincon eta oso nor baino nor. Bere burua lurrera botata, kendu egina izan dio baloia Hugo Rinconek, alare oso jarraitzen du baloiekin pasea. Atzerantz, eta ez da iritsi Padilla baloi hori geratzera. Robertok egin du gola 77. minutuan. 77. minutua. Malagan etxeko taldea aurreratu eginda, golegilea irudietan duzuen gizon hori. Roberto ongi jokaldian oso eskerregaletik sortzea lagun izan du Malagako eskerregaleko jokalariak. Atzean Roberto aurkitu du, eta horra ez da iritsi Padilla zarauztarra, sekulako partida jokatzen ari da. Atestaina, hala ere, baloi horretara ez da iritsi 78. minutua Malagan. Malagak bat, Atletikek huts. Hala ere, Atletiken gol batek gauzak erabat aldatuko lituzke, aurrera pausua eman behar du Imanol de la Sotaren taldeak. Gogoratu, kanpoan sartzen diren golek balio bikoitza daukatela, golaren bila joan behar da orain Imanol de la Sotaren taldea. Gerena Barrena, baloiarekin Zelaier erdian, 14 zenbakiak, baloia berreskuratu egin du Malagak. Mati, guzti jokatu du, Lorenen bila eskuine gal horretara, Mendiberi bizkarra hartu nahi izan dio, Lorenek indartsua da oso, kontu saria barruan sartu bari da, atzea pasea Robertorentzat, eta minutu bateko tartean bigarrena egin du Malagako erdilariak. Jokaldi ona egin du Lorenek, atzean bakarrik aurkitu du gizon hori Roberto, eta minutu bateko tartean 2 eta hutsekoarekin jarri da Malaga. Estan dugu oso gutxi behar duela talde honek golak egiteko, 79 eginak zituen liga erregularrean hortxe duzue golaren errepikapena. Indartsua oso golen aria barruan, indartsu sartu da penalti puntuan, bakarrik zegoen Roberto dena alde, eta hor ezin izan du eser egin Padilla zarauztarrak. Minutu baten tartean partida erabat aldatu da, eta orain ematen du Malagak aldaketa bikoitza egin duela. Jokalari sartu berriak nortzu diren dakigunean izango dizuegu jaun Andreok. Bien bitartean partida jokoan berriro ere Malagan. Ez da ezer gertatzen, Atletikek oraindik ere minutu asko aurretik dauzka. Aurrera pausua emango du orain Imanol de la Sotaren taldeak. Egiluz baloiarekin, barrutik jokatu du Regorekin. Presioan Cristian, atzera pasea Egiluzentzat. Unai Gomez eskerrean txasko aurkitu du. Metroak aurretik ditu Iruñakoak. Luis Bilbao aurrean Bilal dauka, pasea sakonean aitzion eman. Txaskori arriskua urrundu du Malagak. Txaskok berak jarriko du baloia jokoan. Otzean Unai Gomezen laguntza dauka, Regoren laguntzare badauka, berarekin jokatu du. Baloia babestu nahian Euskarria. Arasoekin baina arriskua urruntzea lortu du Malagak. Orain atzean sartu da Nacho Berezen taldea. Hugo Rincon, gol batek guzti aldatuko luke jaun Andreok. Barela. Pasea atzera Egiluzentzat. Mendibe. Horrean Loren dauka, presioan indartxoraen. Aurrelaria, Egiluz, pasea. Aurreantz, Regoren bila.
Irten da ataka horretatik Euskarria, jokoaren ekimena aldatu nahi zuen, alare Bularrez baloia jaitsi du Geren Nabarrenak, honek bai, Luis Bilbao aurkitu du, ongi kontrolean Luis Bilbao, keinu egin du, Txasko aurkitu du, Txaskok barrurantz egin du, ez egiten duen Naparrak, baloia berreskuratu du Kristianek, kontra asoa bideratu nahi du orain Malagak. Guzti jokatute, baloia buru zurrundu du Mendibe, kontuz orain Malagak kontra asoa bideratu baitezake oso eskerrean bakarrik dago. Aria barruan sartuko da atzelaria, eskergaleko jokalaria parkatu, arriskua urruntzea lortu du orain Atletikek Mendibe. Ez ditu gauzak bat ere argi marginarrak, barrutik ongi jokatu Regorekin. Regok esker regalean Txasko aurkitu du. Erasolado dijoa Iruñakoa, eskerrean pasea Luis Bilbaorentzat. Erdirak eta Luis Bilbao bigarren zutoinan esteritxiko barela. Bertara dijoa Hugo Rincón bizkorrago izan da. Juanlu baloia berreskatu du alare barelak, erasoan jarraituko du Atletikek. Mendibe, Geren Nabarrena. Mendibe berriro ere baloiarekin, Geren Nabarrera. Zelai erdian, Regorekin jokatu du, Lekitxarra. Eskerrara jokatu du Txaskorekin. Estatikoan jokatuko du orain Atletikek, Txasko aurkariak atzean utziz. Erdirak eta Naparrak, arriskua urrundu du Matikek. Aldaratze luzea, Unai Gomezentzat, bi aurkarien artetik sartu da Unai Gomez, Ibai Sanz. Baloia mantendu nahian Barakaldoko eskuinean. Hugo Rincón aurkitu du, erdirak eta Baltierrakoak arriskua urrundu du Malagak, kontrasoa bideratu du dezake, Nacho Perezen taldeak, ikain orain defentsalanetara etorrita Geren Nabarrena, kontraso saiakera hori eten egin du, are partida eten dago, zer gertatzen den. Horrean minartua, araso fisikoekin, Hugo Rincón. Bikia igozaio Baltierrakoari, esan dugu partida gogor doala. Malagako jokalari baten laguntza izaten ari da Hugo Rincón. Egalean itxaron beharko du medikoek hartatu dezaten, bien bitartean 10 jokalarirekin arituko da Atletik ala ez. Ea ikustirik daukagun, baina ematen du Imanol de la Sotaka aldaketak egin dituela. Unai Gomez aulkirako bidean da, ea ikustirik dugun zein jokalari zelairatu duen de la Sotak. Zelai erdian Teietxea sartu da. Ea orain ikusterik daukagun beste aldaketa zein den. Hugo Rinconek bere tokia utzi dio Soianori. Soiano atzeko erdilari lanetan jarriko da, Mendibek hartuko du eskuinegala. Freskotasunaren bila orain Imanol de la Sota, 15 minutu aurretik ditu. Bere taldeak oraindik ere gauza asko pasa daitezke Malagan. Egiluz, Soiano, barrutik Teiatxe aurkitu du, Urualtza du, 10 zenbakiak luzte, jokatu du, Ibai Sanzen bila, arrisko orrondu du Juanlu, zelai erdian Tamarit, oso. Atrebekatu du Juanlurekin, Andres Karo, Urualtza du, ez du arriskurik hartu nahi, atzelariak luze jokatu du, ez du ongin eurtu Egiluzek, adi zegoen Soiano, ala ez du asmatu baloia urruntzerak orduan, baloiarekin orain Loren. Bueltardia eman du, aurlariak Kristianekin jokatu du, baloia sakonean Osoren bila, bikain defentsalanetara itxulia Barela. Baloiak ez dauka jaberik, sehentzua jarri nahi arain Kristianek, kale egin du Barela baloiarekin. Ibai Sanzekin jokatu du, sarrera itxusi egin dio Kristianek, alare abantaia adierazi du epaileak, jokoa eten egin du azkenean, txartel horia ikusi du Kristianek. Sarrera gogorra egin dio Euskarriak Barelari, eta partidako lehen txartel horia ikusi du Malagako Euskarriak. Esten ere partida eten duenean epaile honak bigarren zatiko 30. minutua bete dugu oraintxe bertan. Ura edateko
eten unea Malagan. Jokalariak deskantzatzeko aprobetxatzen ura edaten. 22 protagonistak epailea eta marrazainak ere ura edanez. Entrenatzaileak bere aldetik eten aldi hau aholkuak emateko baliatzen. Segundo minutu gutxiren barruan partida erabat aldatu da. Robertok bere taldea aurreratu du eta gerora hortxe irudietan duztuen gola tarteko bigarrena egin du bere taldearen alde. 67 eta 68 minutuetan golak egin ditu. Robertok partida erabat aldatu eginda. 2 minuturen tartean gauzak asko saildu zaizkio Atletiki 2 minuturen tartean. Hala ere Imanol de la Sotaren mutilek ezin dezakete burua jaitsi. 13 minutu dituzte oraindik ere aurretik eta datorren astean Malagak Lezamara joan beharko du. Etxean gauzak erabat aldatzen dira. Lehenik ere partida bukatu beharra dago eta Atletikek minutuak dauzka markagailua aldatzeko. Bukatu da ura edateko eten unea. Jokalariak posizioak berreskuratzen ematen du Malagak aldaketak prest dituela. Ea oraingo jokaldi honetan egiten dituen ala gerora itxaroten ote duen Nacho Perezek. Aldaketak orain izango dira. aulkira doaz Roberto golegilea eta Cristianek txarteloria ikusi berri du. Ea nortzuk diren zelairatzen diren jokalariak. Batek Ibra ematen du. Ea bestean orden ikusterik daukagun. Ibrak hartuko du zelai erdia. Orden Malagak zeleratu duen beste jokalaria Juan Mita izan da. Juan Mitak hartuko du Robertoren tokia. Erasoan orain Juan Mita bera. Atzetik etorrita baloia berreskuratu du Atletikek kontrasoan. Irten nahi zuen Teietxeak. Ongi gurutatu da orain Gere Navarrena. Alboko sakea izango du alde Malagak. Bilal. Presarik gabe orain Malagako jokalariak markagailua alde dute. Eta zenbat eta gutxiago jokatu hobeto euren interesetarako. Ez da iritsi errematera oso. Ateko sakea izango du Atletikek alde. Padilla askar jokatu du Egilustekin. Mendiberen laguntza dauka. Hala ere Padillarekin jokatu du berriro Zaraustarrak. Luze jokatu du Txaskoren bila. Bularres jeitsi du baloia Iruñarrak. Luzeien zaio kontrola baloia berreskuratu du Larrubiak. Erdirak eta buruz urrundu du arriskua Soianok. Erasoan Malaga orain. Inolako presarik gabe Bilal. Baloi horren bila. Segundutxoak aurrera adijoaz Malagan. 80. minutua bete berri dugunean 10 baino ez zaizkigu geratzen. Partida 80. iristeko erdirak eta osoren bila oso luze doa baloia. Alare oso kestio baloiari irtetzen utzi. Oso eta Mendibe nor baino nor. Kornerra behartu du Malagako 20 zenbakiak. Motzean jokatu du Juan Lurekin estrategia jokaldia. Erdirak eta Juan Lukorain penalti punturantz. Ongi gurutzatu da Luis Bilbao. Arrisko orrundu du alare aldaratzen luzea Malagari. Suertatu zaio Ibra. Eskuinera jokatu du Bilalekin.
Erasoan jarraitzen du Malagak, keinu egin du Malagako jokalariak. Partida kontrolpean momentuz Nacho Perezen taldeak. Andres Caro. Presioan. Barela, luze jokatu dute orain. Indartsu orain Soiano, Gerena Barrenak baloia jaitsi duenean. Lekitxarra aurkari zinguraturik, baloia galdu du. Malaga erasoan Juan Mita, baloia sakonean. Lorenen bila, adi zegoen Alex Padilla. Ongi guruzatu da. Atezain, Zarauztarra partida oso ona jokatzen ari da. Ez du ezer egitirik izan Malagak egin dituen gol bietan. Luze jokatu du Txaskoren bila, ez du asmatu orain pasean Padillaek. Alboko sakia izango du alde Malagak orain. Berriro ere eskuin egalean inolako presarik gabe Bilal. Ongi gurutzatu da Txasko, baloia babestu nahian. Malagako jokalaria beste korner bat behartu dute etxekoek. Ongi ari dira planteatzen partidako azken minutuak. Utsi jokatzen. Baloia denbora ugariz geldi. Hori interesatzen zaio orain Nacho Perezen taldeari. Kornerra dute orain aldea, nola moldatzen diren Imanol de la Sotarenak defentsa lanetan. Oso jaurtitzaile lanetan. Baloia oso itxia, penalti puntuan Loren baloiarekin, atzera jokatu Ibrarekin, jaurtik eta Ibrak beste erantzun bikain bat Padillaren aldetik. Kontuz oso aria barruan baitago oraindik ere. Bikain orain bere gorputza baleatzen Luis Bilbao. Ateko sakia izango du Atletikek, baina beste erantzun on bat Padillaren aldetik parkatu. Mendibe, barrutik jokatu nahi izan du Regorekin, Arasoekin, baina atzera jokatu Soianorekin. Presioan Loren, ez egiten duen Soianok. Barrutik jokatu nahi zuen Teiatxerekin, berarekin jokatu Txasko. Aurkariak atzean utzi nahian, Guitxartek ongi baliatu du bere gorputza. Alboko sakea izango du alde Malagak berriro ere. Atletikek beste aldaketa bat egingo duenean orain errepikapena ikusten ari gara. Ibraren jaurtik eta ongi kokatu aztekoen. Padilla, beste erantzun on bat Padillaren aldetik. Aldaketa bikoitza orain. Atletikek Santa Maria eta Ibon Sánchez zelairatu ditu Imanol de la Sotak. Freskotaztu nahi du entrenatzaileak azken minutuetan. Erdiraketa zuzenean Padillaren eskuetara. Askar atera nahi zuen Zarauztarrak, alaxe egin du Mendiberekin jokatu du barrutik. Teiatxea. Eskerrera jokatu du Luis Bilbaorekin, indartsu orain. Balil berriz ere. Baloia zuzenean Padillaren eskuetara, presa doga orain Zarauztarrak. Barrutik jokatu du Ibon Sánchezekin. Soiano. Gerena Barrena aurrean doka, alare luze jokatzea erabaki du, bere pasea zuzenean kanpora joan da. Estu pasean asmatu sopuertakoak. Beste alboko sake bat izango du alde Malagak orain. Inolako presarik gabe. Etxeko taldea ordulariari segundotxoak marruskatzen pixkanaka partidan. Aurretik dira, zenbat eta gutxiago jokatu, euren interesetarako hobe da. Indartsu orain Soiano. Lorenek ez du balori babesterik izan, baloia zurigorria izango da. Egiluz, Mendiberen laguntza doka, berarekin jokatu du. Pasea eskuineran Barelaren bila. Barela eta Juan Lunor, baina nor, ongi moldatu da Malagako jokalaria. Defentsa lanetan, zurigorriek euren aldeko alboko sake askatzen zuten. Alare, epaileak ez du horrelakorik ikusi. Malagak izango du baloia betza. Juan Lu. Luze jokatu du Juan Luk, baloia berreskuratu du Atletikek, Teietxea. Sánchez, luze jokatu du
Luis Bilbaoren bila, orain bai, Luis Bilbao bizkarra hartu dio Bilali, alare, luze joan zaio kontrola Luis Bilbaori, ez du partida erresa izan gaurkoan berangokoak. Gogotsu ari da, lanean ari da, alare, ez du sorte alde izaten ari, bien bitartean, Malagaren lehen gola ikusten ari gara, Robertok egin du 67. minutuan, hor, Malagako jokalarien postazuna, hortxe duzue, bigarrena indartsu oso loren, Mendibek izin izan du gelatu, oso ongi ikusi du atxean Roberto bakarrik zegoela, guztia alde zeukala estuparkatu Malagako 10 zenbakiak. Ibra, beltardia eman du erdilariak, atzera jokatu du Karorekin, honek luze, lekoaren ekimena eskuin alderantza aldatu nahi izan du, ongi gutxatu da. Orain, Santa Maria, alare alboko sakea, Malagaren aldekoa izango da. Motzean jokatu dute Malagakoek. Baloia luze orain Lorenen bila, indartsu gurutzatu da Egiluz. Baloia babesten orain Bilal, atzera jokatu du Ibrarekin. Andres Karo, eskerrean Juan Luren laguntza dauka, lerroak apurtu nahian. Karo, orain bai, Juan Lurekin jokatu du. Mendibe eta Juan Lu nor baino nor. Ongi moldatu da orain Mendibe, barrutik jokatu du Sánchezekin. Luze eta Ietxeak, baloia babestu nahian Luis Bilbao. Jaztera iraztu duen epaile jaunak, aurretiaz eginiko falta adierazi du Teietxeari eginiko falta, Gerena Barrenak jarri du baloia jokoan, Teietxea ongi irten da ataka horretatik 10 zenbakia. Eskuinean Barela aurkitu du, ez egiten duen Barelak aurrean oso dauka, eskerrez erdiraketa, Ibai Sanzen erremate zaiakera aldaratze luzea, Juan Mitak bildu du aldaratze hori, kontuz orain kontrasoa bideratu baitezake Malagak, baloia sakonean, ez da iritsiko Malagako jokaria, Santa Mariak jarriko du baloia jokoan, Sánchezen laguntza zeukan, norekin jokatzen duen Teietxea, Ibrahima eta Teietxea nor baino nor, baloia berreskuatu du Euskarriak, orain falta adierazi diote Santa Mariari, eta txartel horia ikusiko du Atletikeko 21 zenbakiak. Partidako bigarren txartel horia, partida polita ikusi dugu, intentsitate handikoa, ez dugu sarrera itxusirik ikusi, eta horren adibide da, txartel hori bi baino ez dituela erakutsi epaile jaunak. Kontuz falta hau oso arriskutsua izan baitaiteke. 80garrenera iristeko 5 segundu baino ez dira falta, ea nola moldatzen diren zurigorriak, baloia luze bigarren zutoinera, zuzenean. Ondoko marratik aldu da eta Atletikek ez dauka denborarik galtzeke, Mendibe baloiarekin. Luze jokatu du atzelariak. Ibai Sanz, eskerrean Santa Maria aurkitu du. Luzapenean gaude jaun Andreok. Luis Bilbao, Santa Maria, buru altxadu erdiraketa, eskergaleko jokalariak, ez da iritsi Barela, arriskua urrundu du Malagak. Gerena Barrena, barrutik jokatu du Ibon Sánchezekin. Zeriten den Ibon Sánchezek, Teietxea aurkitu du, honek eskerrean Santa Maria. Luis Bilbao motxean, berarekin jokatu du Santa Mariak, bueltardia eman du Luis Bilbao, Santa Mariarekin jokatu du. Kariak atzen utzi nahian Santa Maria, Balil presioan indartsu oso, bere burua, bere gorputza ongi baliatzen, eskerregaleko atzelaria. Egiluz, Mendipe, atzera jokatu du Padillarekin. Luze jokatu du Padillak, baloia Barelaren bila, indartsu berri ere Juan Lu.
Jeitsi egin durain Atletikek. Barela. Jokoaren ekimen aldatu izan du, pasea ustela izan da. Barakaldokoaren partetik, zuzenean. Santosen eskuetara. Atezaina. Segundotxoak marruskatzen lusapenean gara. Ea zenbateko lusapena ematen duen epai jaunak. Orain ez du arriskorik hartu nahi. Malagak luze jokatu Santosek indartsu oso soiano. Beste alboko sake bat izango du Nacho Perezen taldeak. Inolako presarik gabe balil. Horatu gaurkoan Joaneko partida ikusi dugula, ikusten gaudela. Itxurera atorren zapatuan izango da Lezaman. Ikus ez da zuen partia hori benetan polita izango baita. Gerena Barrena. Pasea aurrera, Teiatxaren bila ez du asmatu pasean, epaileak Gerena Barrenari eginiko falta adierazi du, denbora galtzen orain Malagako jokaldiak, partida berotzen ari da. Epaileak beste txartel hori bat atera duenean ez du ikusi. Malagako zein jokalari ikusi duen, denbora galtzeagatik txartela erakutsi dio epaile jaunak. Motzean jokatu Egiluzek. Ibon Sánchez atzera jokatu honek Egiluzekin. Gerena Barrena. Zeiten duen lekitxarrak aurrera jokatu du Ibai Sanzekin. Ez du asmatu pasean Ibai Sanzek. Juanlu. Luze jokatu du atzelariak. Buruz ongi Egiluz. Buruz baita Mendipe. Gerena Barrenarekin jokatu du. Kapetik pasana izan dio baloia Gerena Barrenak. Juan Mitari ez du asmatu alare baloia betzak zurigorria izaten jarraituko du. Jokoaren ekimena ongi aldatu du Gerena Barrenak. Santa Maria. Falta adierazi diote Santa Mariari eta begira. Bigarren txarteloria ikusiko du Atletikeko jokalariak eta kaleratua izan da. Kaleratua izan da. Ez du asmatu kontrolean Santa Mariak eta gerora guk emetik ez du ongi ikusi, epaiak hobetu ikusiko zuen, falta adierazi du eta bigarren txarteloria erakutsi dio Santa Mariari. Hortxe duzue. Indartxu joateagatik edo Balilen kontra berandu iritsi daia da. Hala ere, partida nolaka izan den kontuan hartuta, behar bada bigarren txarteloria gehiagizko izan da. Azken minutuak 10 jokalarirekin jokatu beharko ditu Imanol de la Sotaren taldeak. Duela minutu bat Santa Maria kaleratua izan baita. Alboko sake orain Malagaren alde. Juanlu biharriko du baloia jokoan, inolako presarik gabe atzera jokatu du Andres Karorekin. Honek luze jokatu du. Falta adierazi diote orain Ibai Sanzi presioan. Partida itxusitu eginda. Azken minutuetan oso gutxi jokatu eginda. 80. Minututik aurrera etenune asko izan ditu partidak. Normala da baita. Malagari ez baitzaio interesatzen orain askori jokatzea. Partida erabat aldatu da lehen zatitik bigarren zatira. Luze jokatu denean Malagak, ez da oso baloi horretara iritsiko. Alboko sakea izango du alde orain Atletikek. Mendipe. Luze jokatu du eskuinagaleko jokalariak. Ibai Sanz baloiaren bila gain hartu dio Ibrahimak. Juanlu baloiarekin. Txat, Gerena Barrenak atzera jokatu du Padirarekin. Zarauztarrak ez du arriskurik hartu nahi izan, luze jokatu du. Juanlu baloiarekin. Txat, atzetik etorrita Barelak berreskuratu du baloia. Ibon Sánchez. Kontuz kale egin baitu, pasean area barruan Loren, guztia alde ez deukala parkatu egin du aurrelariak. Leku txarrean galdu du baloia. Atletikek guztia alde izan du orain. Lorenek hirugarrena egiteko eta baloia zuzenean kanpora bidali du, sortea alde orain. Atletikek hirugarren gol batek gauzak erabat aldatuko lituzkelako. Hortxe duzue. Errepikapena dena alde zuela.
Lorenek baloia zuzenean kanpora bidali du. Sortea orain alde. Atletikek 2-0 markagailua. Zaila bada, 3-0 ia ezinezkoa izango litzatekelako. Beste falta bat orain, zela erdian jokua birriz ere. Eten da. Atzera jokatu du Balilek. Mati. Balilekin jokatu du Matik berriro ere. Luze jokatu du. Eskuinagaleko jokalariak ere Navarren atzetik itzulita. Baloia breskatu du, luze jokatu du Padillak. Dagoeneko 6 minutuko luzapena. Malagan Jaun Andreok. 87. minutuan murgiltzen ari gara. Baloia babestu nahian Malagako jokalaria arriskua urrundu du. Atletikek epaileak txistua jo berri duenean. Malaga 2-0 gailendu da Atletiken aurrean, gogoratu. Datorren zapatuan ikusiko dugula itxurerako partida, guk dagoeneko ez daukagu gehiagorako denborarik Jaun Andreok. Igande ona pasa.